Zazpigarren ipuina, etxeko eta kanpoko saguak. Herri etxe eder baten bizi zen saguak irten zuen behin kanpora. Jakin nahirik zer igarotzen zen zelai eta basoetan. Aurkitu zuen beste sagu bat inoiz herrian sartu gabea eta basoan beti hazia. Ondo egonak elkarri emanik, diotza kanpokoak. Nire lagun berria, hatoz nirekin nire etxe edo bizilekura. Eskerrak emanik herri saguak jarraitu zion basotarrari. Ipini zion honek bazkari baso gisakoa. Agertu ziren mahaira haritzaleak, intxaurrak, hurrak, mispilak, txermenak, haranak, zangarrak eta zer ez. Adiskidea, esaten dio herriko saguak, janari ugari duzu, baina guztia hotza eta sabela indartzen ez duena. Hatoz orain nirekin herriko barruko etxe aberats eta jauregi eder batera, non bizi naizen nire era guztietara eta emango dizkizut janari gozatsuagoak, koipe eta eztia, urdai eta gazta, lukainka zezina gozoak, eta zer ez. Handiki bat naiz zure aldean. Berriketari sinestea emanda, joan zen baso sagua herrikoarekin. Sartu ziran etxe handi batean. Etxekoak darama dispentsa eta jantokira, eta erakusten dizkio han agindu zizkionak. Bizarrak koipetsu eta musuak estitzurik zebiltzala jaten, horra non, onik onenean sartzen zaien katu lodi eta arre bat. Etxeko saguak hartu zuen ihesa, gorde zuen burua zulo ezkutuetan.